kaso egin Ah, du, ya está. teknikariak. Oso ondo, aurkezpenak eta bagoaz. Bai. Argiak hasi da berriro euria etxera Goizerokaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe prest ditugu sustatuko lagunak. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak kontatzen dituzte eta partekatzen dituzte sustatu.eusen, hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez. Entzun gai, Twitch bidez ikusgai. Luischa Fernández, egunon. Egunon. Zer moduz? Bueno, hementxe, Prest? Trump aroaren, Trump aro berriaren, edo Esperoan. esperoan. Ze, bueno, joan den astean, aipatu genuen, nola Bai, Trump itzuliko den urtarril honetan etxe zurira ofizialki. hori da. Eta horrek, jada, eragin teknologiko bat izan du, aipatu genuen, Facebooken etxeak, Metak, Facebook, Instagram eta bere zerbitzuetan ezarritako politika Berriak. bazterkeria guztiak libre. Aro politikoagatik da, datorren astelenean, Trump iristen dalako etxe zurira eta arekin Elon Musk. Isa edo Twitterreko jabeare bai. Eta, bueno, besteak ere zuen atzean geratu nahi, nik ere nahi dute kuadrilla horretan Izan, bai. sartu, oso jatorrak dira orain, eta, bueno, esplikatu genuen. Bai. Bueno, kontua da, datorren astelena da, data hori, etxe zuriarena, San Sebastian eguna, hemen. Bai. Eta ikusi dugu gainera, aste honetan, beste atzoko albistea, ere. Vale. Gaz ez dauka zer ikusirik teknologia eta euskararekin eta gure kontonekin. Baina, gazako zueten azeleratu hau ere, nik uste dut, izan dela, ari batzuk mugitu ditu Trumpek, edo bere taldeak, edo Biden presionatu dute azkenean zeo zer egiteko, urte eta erdiko desastre horren ondoren, eta etorrera horrek ere, eragin politiko bat izan duela nolabait iruditzen zait, ez? Bai. Eta eragin horiek, beste batzuekin ere pilatzen dira. Eta batzuk konturatu ziren, ez da izan azkenengo aste honetan, euskaraz orain publiko egin da, ekimen bat, orain aipatuko dudana, eta sustatu nahi aipatu duguna aste honetan, baina lehenagotik ere, zegoen, abendutik eta ikusi nituen ja, urtarrilak 20, ospa eguna. Ospa eguna da sakanan egiten duten errebindikazio politiko bat, urtero, bertatik Guardia Zibila joan dadin, kuartelak guztu ditzan, baina, beste ospa egun bat antolatu da, goazen lagunok.eus dominioan ikusten dana. Lehenengo pistak ikusi nituenik frantzeseko webune bat, Kitex. Goazen utz dezagun isa. Hello Kitez. Hello Kitty izenarekin joko bat. Eta, Musk bazetorrela eta txezurira, eta hori ja abenduan jakina zen, eta isan zentratutako guazen hemendik lagunok kanpaina bat, frantsesez eta Frantzako estatuan, abendutikan dabil martxan. Baina, beste Euskal Fedibertsoarekin lotutako Euskal ekintzaile batzuek, goazen lagunok hau ez dute isan zentratu, baizik eta sare sozial toksikoetan. Ze, ikusi da, leno ere oso garbiak ez ziren Facebook eta Instagram. Ez. Baina, guen ja... Algoritmoak ematen zizuna, tragatzen duzuk jarraitu nahi duzunak. Nola bai, zuk jarraitzen dituzunak agertzen zaizkizu, baina, hola. Baina orain, arau berriekin, kakaste prozesu bat gertatu daitekela eta pertsona batzuentzat arriskutsu edo kaltegarri ere bai hor egotea ze jaso dezaketen, ze kaka jaso dezaketen. Hori da, hau guztia askatasunaren lelopean. Bai, hori da, askatasunaren izenean.
askatasunan hitzaren Bai. irakurketa politikoa gertatzen ari gara. Ez orduan, Aha. guazen lagunok .eus erakutsiko dut Bai. webgunea. Em, Ez jo, pixkat humore pixka jartzalera, esan, Goazen lagunok esaten duzunean ez zaizu abesti bat burura etortzen. zure belaunaldiari igual gehiago neuriari baino, baina Bueno, eske jarraian esatea, jarraian esatea baldin bazu, atatzen zazu. baina kantatu zuk, zenik ez dakit. Goazen lagunok denok batera. Hori da. Bueno, hori beste albiste bat Abesti dago. abesti behar, Beste albiste bat dago. Ez dugu gioian sartu, baina, bueno, esango dugu. Larun bat honetan dagoela Dragoi Bola horren lelo eta Bai. abestiakin gari gara. Dragoi Bola maratoia dagoela EITB-ren Bilboko egoitzan, izena eman dute, albistea hor dago. Baita. Asteburuan. Eta hori da, Makusi plataformara dijoaztelako, Dragoi Bolaren zerak. Bueno, eta orduan, goazen lagunok bat azaldu dugu, eta bestea erakutsi ingo dizuet pantailan, Twitchetik ikusi da. Hauxe da. Hori da. Gu ere nazkatuta gaude, sare sozial toxikoekin, beraz, auzo berri batera aldatu gara, Fedibertsora. Vale. Hemen ere Fedibertsoaren inguruan hitz egin genuen. Bai, hori da. Eta, bueno, hor jarri dute belar bat eta kaktus bat, hola badijoaztela, ez dakite horrek alako simbolismo bat baduen, baina, bueno, batu Fedibertsora boto, eta hor, atzera kontu bat dago, 3 egun falta dira alde egiteko. Eta, bueno, batu Fedibertsora, Twitterrekin zerikusi gehiena duten instantziak dira Mastodon instantziak, eta bi daude euskaraz, eta biak adierazten dira, baina, bueno, egitasmoari buruz laguntza eta dokumentazioan, bueno, beste batzuk ere aipatzen dira, eta, bueno, informazio mordoska laguntza tresna batzuk eta hola ere badaude, joateko, eta zer gehiago esan nahi nuen honekin lotuta, bueno, pues, hor daukazu, pista batzuk. Esango dut, sustatu geratuko dala Twitterren, baina, bueno, albisteak automatizatuta bidaltzen. Mastodonera ere aldatu ginen, eta ara ere bidaltzen dugu, eta irakurleekin eta erantzuten dutenekin interakzioa bestean hobetsiko dugu. Ez dio, bueno, hau da golako erabaki, bueno, editore bezala hartu dudan erabaki pertsonal moduko bat, utziko dugu tontua Twitterren, baina jentearekin galdetuta jarduteko eta maila horretan hobetsiko dugu mastodon.eusen daukagun kontuarekin. Eta, gertatzen dira ere bai, batzutan erantzuna garbipenak, eta momentu honetan gehiago iristen dira alde horretatik Mastodonetik. Begira, bueno. Bai, lehengoan zuzendu ziguten albiste bat, eta, bueno, eskertzen duzu, bai, eskerrik asko zionekien, eta zuzentzen duzu, erakontuta horrekoak, eta erantzun batzuk ere bai, eta jardun gutxi dago, baina pixkat sanoagoa da, eta Twitter, iruditzen zait, alako, bueno, badabil, erabiltzaile askoz gehiago dago oraindik euskaldunak Twitterren, Mastodonen baina... Gero, ere, hola, irakurketa bat egite aldera, asko kostatzen zaigu modatik kanpo dauden aplikazio horiek erabiltzea. Hau da, muga gehiago jartzen dizkiogu ezagutzen ez ditugun aplikazio horiek beste guztiei baino, hau da, jarri behartzaienai baino, ez? Hola, pixkat irakurketa eginda. Asko barneratu da hau gure bizitzan, ez? Eta ohitura batzuetan aldaketa ez da erreza. Badakigu WhatsAppak kendu, vale? Pues alternatiba bat izan daiteke Telegram, eta jente askok dauka, baina zuk WhatsAppak kendu eta zu zauden talde guztia eta familia, egin behar duzu evangelizazioa familian esplikatuz Mark Zuckerberg norden, eta karga handia da, karga handia da. Baina jakinda,
zer gertatzen den informazio guztiarekin, datuekin, Bai, gu saiatzen gara informatzen, eta bueno, zuek ere bai. Baina jendeari kargu hartzea, hor zaude, etzara joan, hori ere, pues, ez dut uste ez. produktua. Ez norberarena esaten dut, ez gizartea kritikatzea baizik eta norberak jakinda ze nolako gauzak gertatzen diren horratzean, hala ere Bueno, jarraitzen dugu, nik barne. barkatzen dizut zuri Instagramen jarraitzea, eta zuk niri barkatu diazun bezala Twitterren eta hor asko ematen. Hori da. Bueno, Bai. bueno, Baina egoera, hoixe, zaila dala, eta baina bueno. vale. Bueno, eta aipatzea utzi hau, goazen lagunok, webgunean ez dakit ikusi duzuen, atzera kontu bat ere badago. Eta norbaitek hausnartzeko hor dauzka. 3 ordu eta 23 3 egun eta 23 ordu falta dira. Falta dira. Bueno, Kalkulatuta dago San Sebastian egunean, baina berandu xamar, bandera jaisten dan ordurako, hori da. horrekin egongo da lotuta etxe zuriko une zehatza, holako zerbait izango da. Bueno, beste kontu bat ere, epemuga honekin zerikusia daukana, eta da, beste itxiera bat gertatu daitekeena, Vale. goazen lagunok erabateko bat, Estatu Batuetan eta TikTokekin. Aha, vale. TikTok ere, bueno, orain polemika hauetan ez dago, baina behin aipatu genuen hemen, eta sustatu nere bai, txosten batzuk eta ikusita, sare toksiko bezala definituta. Bai. Jentea engantzatzeko eta jenteari eduki ez argienak, baizik eta gehien engantzatzen dutenak, eta adikzio gehien sortzen dutenak emateko pentsatuta zegoela naita, eta adin txikikoak ustez ez zegoen arren ahi zuzendutako edukiaren sustatzen zela. Tolako kontu batzuagatik, toksikotasun maila bat ere salatzen du jenteak TikToken dagoena. Baina kontu honetan, Estatu Batuetan ez dute toksikoagatik itxiko, baizik eta auzia egon da, epai batzuk egon dira estatu eta jurisdikzio batzuetan, Estatu Batuetan, halako justizia banatu bat dago, federala, eta gainetik dago maila federala, baina iritsi da auzitegi nagusira maila federalean erabakitzeko. Itxi dezakegu TikTokek funtzionatu dezake Estatu Batuetan, hori da galdera iritsi dana, ez toksikotasunaren kontu hauengatik, baizik eta erraminta txinatarra delako, Txinako enpresa bada jabea, neurri batean suposatzen da, eta egia izango da, Txinako gobernuak ere parte bat baduela haren kudeaketa hola, zean horrela dira, igual hemen bai. Eta orduan, espero da, bihar espada etzi, erabaki bat izan daitekena igandean ixten dela. Auzitegi gorenaren epaiak, halako egutegi bat daukate, eta egutegi hori bete egiten dira, eta orduan, ez da zehazki noizko espero da, baina gaur begiratu dut, oraindik ez da gertatu albiste hori, baina ixtea gerta daiteke. Eta horren alternatiba da, TikTokek erabakitzea, bueno, ezin badu Estatu Batuetan funtzionatu, saldu egiten dugu bertako operazioa. Claro. Estatu Batuetako beste erakunde batek gestionatu izan. Eta erosle gisa, voluntario batek altxatu du eskua, eta da gure laguna Elon Musk, bera. Eta orduan, beste bat. Beste izan daiteke, Euskal Herrian ez litzateke aldatuko hau, operazio txinatarrak jarraituko du munduan, beste inon, ez dakit nun baiten igual bai, beste munduan ez dut uste inon alako barrerari jarri diotenik, oraingo ez TikToki, ikusiko Estatu Batuetan jartzen badiote beste batzuek ere jarraituko, hil horretatik jarraituko duten, baina Estatu Batuetan edo itxi daiteke, edo Muskek erosi dezake, edo beste batek, edo agian baimena lortzen du jarraitzeko TikTokek, azkenengo irakurri dut, Bidenen administrazioa horretan ere badabilela, kajak biltzearekin batera negoziatzen ari omen dira TikTokekin. Eta
Eta orduan, Izugarria. horren astean kontatuko dizuegu. Bai, a ber, zer da. Igande astelenean mundua aldatuko da, hemen eta estatu batuetan, eta albisteak berritu beharko ditugu. Hori da. Bueno, errepasoa eginda, albistetxo hauek informazio guztiekin, linkakin eta hori guztia sustatu.eusen. Bai, kontu politiko hauek, eta baita ere dragoi bolakoa. Ez genuen sartu gure gidoitxoan, baina ondo gogoratu diazu. Hori da. Luistxo, eskerrik asko, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte. Esango dizuegu, ja, muskak munduan, edo estatu batuetan agintzen duenean, aber zer gertatzen da. Ea. Bueno, ea posible dan, eta jarraitzen dugun... Gurea jarraituko du. Bai. Eskerrik asko ondo izan. Hala. Agur.